Gozaldu, gozaldu, desayunar. ¿Gozaldu duzu gaur? ¿Has desayunado hoy? Gaur, hoy. ¿Gozaldu duzu? ¿Has desayunado? ¿Gozaldu duzu gaur? ¿Gozaldu duzu gaur? Bai, gozaldu dut. Bai, gozaldu dut. Sí, he desayunado. Bai, gozaldu dut. Ze ordutan, a qué hora? Ze ordutan gozaldu duzu? Ze ordutan gozaldu duzu? ¿A qué hora has desayunado? Bederatziak, las 9, bederatziak, a las 9, bederatzietan, bederatzietan gozaldu dut. Ze ordutan gozaldu duzu? Bederatzietan gozaldu dut. Norekin gozaldu duzu? Norekin, ¿con quién? Norekin gozaldu duzu? ¿Con quién has desayunado? Norekin gozaldu duzu? Bakarrik gozaldu dut. Bakarrik gozaldu dut. He desayunado solo. Bakarrik. Bakarrik gozaldu dut. Oso ondo. Vamos a repetir. Todo seguido. Gozaldu duzu gaur? Gozaldu duzu gaur? Bai, gozaldu dut. Bai, gozaldu dut. Ze ordutan gozaldu duzu? Ze ordutan gozaldu duzu? Bederatzietan gozaldu dut. Bederatzietan gozaldu dut. Norekin gozaldu duzu? Norekin gozaldu duzu? Bakarrik gozaldu dut. Bakarrik gozaldu dut.